Orbalio da Txabarri bina, San PTP planteatzen zuena zan, horti, razak eta berria, agor, gero hortu zuko ditzake, mendoza nega, el Gure filosofia da, e, bai, errentagarritasun, sozial, ekonomiko eta ingurumenekoa duten azpigiturak nahi ditugula. Ez edo azpigitura, eta zentzu horretan, hemen inguru honetan hemen mapan ikusiko duzue ba e, aurreikusita daude hainbat proiektu eh batetik dago foronda ondoan aurreikusita dago beste berrogeita hektarea erabiltzea gaur egune egun alurra direnak biap e, berri bat egiteko aurreikusita dago ere bai atxeteren eh linea bat e, lotuko lukena gazteiz eta e, miranda aurreikusita dago ere bai eh, onditzea egitea eh, intermodal berri bat margarita eta bilo da inguruan, hor ere berriz ere berrogeita mar hektaria inguru hartuko e, lirateke, eta eh, errepide berri bat, lotura berri bat, ape bat eta bat eh, bitartean, lotzeko txarri bina eta arminoi. Arminoan, hori joango litzake lautadatik zarkatuz, eta e, badaia eta tuio mendilerroak ere e, zulatuz nola baita. Bueno, uste dugu honen aurrean gu bi proposamen ekartzen ditugu gaur, askoz guretza sentzuduna goaz diren bi proposamen batetik, e, eritzen zaigu e, foronda gero eta garrantzia hondea daukala, merkantziak e, forondan gero eta e, garrantzi eta establejikoa e, izango da, beraz e, proposatzen duna da, Lotura berri bat egitea, trenbide lotura berri bat, foron lotuko lukena, foronda eta oraingo, orain, orain jundi zen dagoen e, geltoki intermodala. Geltoki intermodalau krispijana herria ondoan dago eta proposatatu genuke e, zabaltzea, handitzea plataforma hori batetik, e, bueno, e, lekunekoa izateko eta irurogei osabarkatu, eh, sas, eh, saspirun eta berroi eh, luzerako trenak ere lekua izateko. Honek, eh, amabos milioi inguruko horrekuntua izango luke, eta irutzen zaigu, hau askoz logikoa oa eh, planteatzen den, eh, in, eh, bi kilometrotara planteatzen den intermodal eh, berri bat egitea baino. Hori lehenengua, eta bigarrena lehena aipatu dut, eh, errepide hori, arminioi eta etxabarribina lotuko lukena, e, ez dauka zentzuri guruztez, eta probosatuko genukena, batxa horri bainetik binetik foronda mendebaldetik pasa, eta e, nola bait, lotura bat egin, e, orengo errepidearekin, hemen estarrona inguruan nahi guruan horretzean, e, honek izango luke, lau eta bost kilometroko e, pro, e, proiektua izango litzake, eta e, bestea berriz, armeinoierekin zuzenean lotuko luken, e, errepide berri hori berriz e, kilometroko errepidea izango litzateke. E, Kosto ere asko txikiago izan galitzake honekin e, e, onekin, e gu dugunarekin gehienez hogeita milioi ingurukoa izango litzateke. Hoiekin batera e, foronda noski bultzatu beharra dago, H hogeita lau da pif bai, Eta uste dugu, e, nazioik uspigarekin e, Euskal Aeroportuen artean, bidegarritasuna eta e, osagarritasuna bilatuz, eta hor e, bultzatu behar direla ba, e, egaldi erregularrak, egaldi txarterrak eta e, ozeano gaindiko hegaldiak e, egaldiak ere bultzatu behar direla.